BBV-ko proiektuari dagokionean, argi eta garbi dagoena da, eta guk 1965-ko paperak ikusi ahal izan ditugulako, bere momentuan torre honi eman zitzaiola hiregintza araudiak esartzen zuena baina altura gehiago, baina altura hori ematearen ondorioz, jabeek espazioa udaletzeari eman ziotela, beraz, guk pentsatzen duguna da espazioa udaletzearena dela, ez dela BBV-rena, eta ez daukala inungo zentzurik espazio konsolidatutako espazioa galtzea, merkatalgune handi bat eraiki ahal izateko, ez? Gaur guk ekarri dugu zinta hau adierazteko norarte joango litzateken merkatalgune berria eta agerian geratzen denez azpaloia oso txiki geratuko litzateke eta metroko geltokira arte dagoen tartea ere oso txikia litzateke. Orduan, alde batetik berriro ere salatu behar dugu udaletzeak enpresa handiei mesede egiten diela denbora guztian. Udaletzeak esan du espazio hau BBV-rena dela, baina guk ulertzen dugunaren arabera 1965-ko paperak ikusten baditugu guretzako argi dago ez dela BBV-rena, udaletzearena dela, eta beraz ez diogula espazioa BBV-ri eman behar. Baina horretaz gain, udaletzeak hilabete bukaerarako iragarri du plaza biribileko hainbat obra egingo dituela, eta bueno, guegon gara hirigintza araudia ikusten, eta ikusi duguna da, hori horrela baldin bada, udaletzeak berak beraien araudi propioa ez duela bete behar. Zergaitik, ba, bueno, plaza biribil osoa badagoelako babestuta, eremu integral moduan hartuta dena dago babestuta, orduan plazan bertan egin nahi den edozein aldaketa patrimonioko batzordetik pasatu behar da, ondare batzordetik pasatu behar da. Gai hau ez da batzorde horretatik pasa, eta orduan gu harrituta ikusten dugu nola obrak hilabete bukaeran hasi behar diren patrimonioko batzorde horretatik pasatu gabe, ez? Baina bueno, etengabe ikusten dugu udaletxe honek nola mesede egiten dien enpresa handiei, kasu honetan BBV-ri argi eta garbi, berea den ondare bat ezerren truke emanez, eta baita ere ikusten dugu nola udaletxeak etengabe beraien araudi propioa ez duten betetzen, eta bueno, ba, hemen dauden hainbat irizpide arkitektoniko kontutan hartu gabe, obra hasiko dela hilabete bukaeran. 1965 urteko papera horretan, sartu pau duzu, jaubetzea udalerena dela? Bai, guk uste dugu proiektuan argi eta garbi ikusten dela, bere momentuan arkitektuek erabaki zutela hemen eraiki altzen volumena, jatorriko eremuan eraiki beharrean distribuzio berri bat ematearena, hau da, horizontalean eraiki beharrean vertikalean eraikitzea, eta, bueno, 1965 urteko araudian argi eta garbi esaten denez, ba, bueno, aldaketa hori eman eta gero libre geratzen den espazioa bi aukera daudela. Edo baia batekin itzi eta lorategi pribatu bat egin, edo bestela inungo arrezirik jarriko ez bada, orduan udaletzeari zesio bat egin behar zaiola. Guretzako hori da bere momentuan egin zena, eta guretzako beraz orain udaletzearena da plaza hau, eta ez dauka inungo zentzurik, ba, Gran Bian beharrezkoa ez den, beste merkatalgune haundi batera ikitzeko, ba, espazioa hau desagertaraztea.